Noski, denok abitzen gean, nola ez, da denok uki behar dugu lekua, baina denok uki behar dugu baita ere, eraberean gure proiektu politikoa garatzeko aukera berdina. Ados. Eta hori, oraingo zestematen. Kataluniako kasua suflea jetxi, esan duzu, baina ikusi behar dena, suflea zergatik igo zen. Eta arazo politikoari ez badiogu, dagokion bezala heltzen, inoiz ez dugu konpontuko. Kataluniakoa, Euskadikoa bezala xe, beste maila batean, baina azken batean, Estatu Espainiarrak duen arazo politiko baten adierazlea da. Eta arazo politiko horri erantzun politiko eman behar zaio. Eta orain arte zaio erantzun politiko bat eman. Eta hor modua daude, elkarrizketarena, baina noski, eta nik ere, eta gure alderdiak hasieratik esan zuen, hemen naziotasuna rekonozitzen baldin bada, naziotasunak eraberean berakin dakartza nazio eskubideak. Eta nazio eskubideak aurrera eraman alizateko herriari galdetu egin behar zaio. Zer nahi duen egin, zer nahi duen izan eta nola nahi duen izan, eta ze harreman euki nahi duen Estatu Espainolakin edo dena delakoarekin. Baina hori posibilitatzeko demokrazian sakondu behar da. Eta gero etortzen dira kontsekuentziak Katalunian orain gertatzen ari dena, arazoa, hori da arazo bat, baina hori ez da Katalan arazoa. Katalan arazoa arazo politiko bada, eta arazo politikoari erantzun bat eman behar zaio. Euskal Herrian beste era batera, baina hain zuzen ere berdin-berdin daukagu, konpondu gabeko arazo politiko bat, eta hortarako naziotasunen rekonozimendua, bilateralidadea eta gero akordioa. Hori da gu proposatzen duguna.